Kaixo adunako ikasleak. Gaur erakutsiko dizuet zuen Gmaila nola personalizatzean eta txulo nola jartzean. Beraz, hasingo gea. Lehenengo gauze, ingo deuna da, zuen korreoa ireki. Ikusten zuen korrea, hola egongo da, txuria, nahiko aburritu, ez? Orduan hemen goran, jungo gea, ze esteka honetara, ezarpena jartzen duen esteka honei emango dieu, hemen ikusten zuen gaiak, emango dieu ikusi guztiak. Hemen ikusten zuen irudi pilo bat daudela, eta goiti bera jaiste baldin bazeate, hemen irudi gehiago, egongo dio horreman da, eta bera ajusten magea kolorek eta irudi gehiago. Zuek badakizuen nahi bizikleta gustatzen zaizkitela, orduan emango jot nik bizikletai. Bale? Hemen atzen, orduan ikusten zuen, jartzen dula, ikusten zuen bizikleta. Eta hemen korrea ikusten zuen hau txuriz dago, eta hau jarri nahi dut beltzen. Hau nola iten da, jungo ge berriz ezarpen eta emango dieu hemen ikusi guztiak, nerea da bizikletak, eta hemen beran ikusten zuen nola jartzen duen hemen, jartzen testuraren atzeko planoa. Hor klik eman, eta guk esango jau iluna. Vale? Gorde, eta ikusten zuen. Nahi hola gustatzen zait, bizikletakin eta hau beltzaz. Vale? Bueno, espero gustatu zaizuela, eta nolako Gmaila jartzen zuen zuek. Vale? Adio!